Eskerrik asko, Erkoreka jauna. Gai zerrendako 8. puntua, interpelazioa. Laura Mintegi Lakarra EH Bildu taldeko legebiltzarkideak lehendakariari egina Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako gobernuen arteko harremanei buruz. Mintegi andrea, zurea da hitza. Egun on, Mahaiburu Andrea, lehendakari jauna, legebiltzarkideok. Euskal Herria Bilduren helburuak dira justizia soziala, gatazka konpontzea eta subiranotasuna. Eta helburu horiek lortzeko, halabeharrez, pasatu behar dugu Nafarroarekin harremanak normaltzetik. Eta normaldu esaten dut gaur egun ez direlako bat ere normalak. La relación entre vascongadas, como solemos decir en Navarra, que no se utiliza el término comunidad autónoma, la relación entre vascongadas y Navarra es un artilugio político de alto voltaje que se ha utilizado con intención política, especialmente desde la transición, desde 1977, porque incluso durante el franquismo no se ponía en duda la relación entre la sociedad vasco-navarra y para ello voy a dar una serie de ejemplos que ponen en evidencia cómo se ha utilizado de una manera intencionada y parcial el intento de divorciar, de separar las dos sociedades con el objetivo precisamente de que no conformaran una unidad política propia. Harrigarria da esate baterako Nafarroan CNN ikustea eta ezin ikustea ETB bat. Edo harrigarria da nola Caja de Ahorros de Navarrak nahiago duen jotzea Caja de Burgosera, Caja de Canarias, Caja Cívica edo Kaixara gainontzeko euskal kutxekin batzea baino. Nafarroatik ibiltzen zarenean errezagoa da konektatzea dialean Radio Logroño Euskadi irratia baino. UPENak, Nafarroako Unibertsitate Publikoak, Campus de Excelencia egin behar duenean, egiten du con Lerida, UPB-rekin egin aurretik. 1997tik alderdi guztiek defendatu zuten arren Euskal Unibertsitate barruti propioa. Konstante bat izan da alegina Baskongadak eta Nafarroa bereizteko. Esate baterako, federaciones deportivas vascas o basko-navarras desagertzen hasi ziren sistematikoki transizioarekin batera. Salbuespena da arkitektoen kolegio profesionala esate baterako. Gauza bera gertatu zelako kolegio profesionalekin. Hau da, basko-navarroak ziren hoiek sistematikoki bereizten hasi ziren. Eta ez bakarrik kolegio profesionalak, baita ere alderdiak, Partido Socialista Obrero Español zena, momentu batean PSE edo PSN bihurtu zen eta fenomeno hori gertatu zen transizioarekin batera. Hau da, frankismoan bertan gertatu ez ziren fenomenoak. Hitz egin daiteke gauza bera provintzia eklesiastika baskari buruz edo beste hainbat adibidi buruz. Gaur egun esate baterako Nafarroan, hedabideen 90% daukate sedea Madrilen. Hau da, espektro komunikatibo gehiena Nafarroan dago hartuta Madrilen sedea edo egoitza duten komunikabideetatik. Eta ondo dakigu EITB euskaraz ez dela hartzerik eta Euskal Herria irratiak ez duela lortu lizentziarik. Euskararen kontra eta euskal simbolen kontra legislatzen da Nafarroan, ikurrina praktikan debekatuta dago eta debekatuta dago 7 bat eskudua bera. Hala ere, errealitatea tematia da, errealitatea terkoa da, eta egiten badugu froga txiki bat, Googleen sartu Sociedad Vasco-Navarra, badaude 129.000 entrada. Hau da, a pesar de los esfuerzos de diferenciar, de distanciar Vascongadas de Navarra, la realidad es terca y haciendo una pequeña prueba
superficial, hay 129.000 entradas en Google para el término Sociedad Vasco-Navarra, cuando solo hay 543 para el término Sociedad Vasco-Aragonesa, 4 para el término para Sociedad Navarro-Riojana, ninguna que tenga relación con Soria y, por supuesto, ninguna entrada respecto a la Sociedad Vasco-Santanderina, por ejemplo. Es decir, que la realidad es que Navarra y Vascongadas tienen no solo una historia, tienen un presente, eta gure ustez ere, tienen que tener un futuro. Hona etorrita, eta guk gaur egiten dugun galderari eutsita, eta da zein den Eusko Jaurlaritzak daukan plana edo asmoa Navarroarekiko harremanak estutzeko, esan behar dugu badaudela aurrekari batzuk. Jaime Ignacio del Burgok berak proposatu zuen 1977an Consejo Vasco Navarro. Eta hori proposatu zuen hain zuzen ere bere asmoa zelako apaltzea momentu hartan transizioan hegoaldeko Euskal Herriak zeukan asmo sezesionista. Eta horretarako estatuaren barruan mantentzeko proposatu zuen Consejo Vasco Navarro. 10 urte beranduago Jaime del Burgok ere egin zuen beste proposamen bat, organo komun permanente sortzeko proposamena egin zuen bi erkidegoen artean. Eta bakarrik 4 urte beranduago, 1981an, gobernua osatzeko PSN eta PSOE eta EAK egin zuten akordioaren barruan ere mintzatu ziren posibilitateaz bi erkidegoak batzeko. Lehenengo ahalegin serioa egin zen 85ean eta gauzatu burutu zen 86ean. PSOEk bere hauteskunde programan eraman zuen proposamena la creación de una comisión intergubernamental de carácter permanente con el gobierno vasco. Urte bete beranduago, hain zuzen ere, Nafarroko parlamentuak 86ean onartu zuen organo komun permanente delakoa. Eta hori eraman zen Espainiako kortetara. Zer gertatu eta handik astebetera Otano kasuak lehertu egin zuen eta hor egon ziren negoziazio politikoetan PSOEk eta PPek lortu zuten atzera egitea honekin, atzera atera zen kortetan, UPNek bereganatu zuen gobernua eta horren trukean estali egingo zen Otanoren kasuan egon zen ustelkeria. Nafarroa beste behin izan zen presioa alderdien arteko interesak betetzeko. Beraz, PSEek eta EAK eraman zuten proiektu hura, organo komun de permanente hura, bertan bera gelditu zen, UPNek hartu zuen gobernua eta handi gutxira Otano kasuen auziperatuta zeudenak libre gelditu ziren. Beste ahalegin bat egin zen berriz ere 2000ean. Ezker Batuak egin zuen legez besteko proposamen bat legebiltzarrean eta honela esaten zuen legez bestekoak. El Parlamento Vasco se compromete a impulsar decididamente todas las iniciativas tendentes a la creación y desarrollo de órganos y o instancias comunes de cooperación, gestión y prestación de servicios entre la Comunidad Foral de Navarra y la Comunidad Autónoma del País Vasco, previo acuerdo de las instituciones respectivas. Eta bigarren puntua, el Parlamento Vasco insta al Gobierno del Estado español a que reconsidere su oposición a la constitución de un órgano común permanente entre Euskadi y Navarra, por entender que su funcionamiento normalizado responde a las demandas ciudadanas mayoritarias de ambas comunidades, unidas por lazos históricos, culturales, económicos y sociales. Ez zuen aurrera egin, beste behin, eta ez dugu beste berririk Nafarroa eta Baskongaden artean 6 urte pasatu arte, 2006ean Loiolako santuarioan adostu ziren akordioetan
PNVk eta Batasunak 1.4 puntuan esan zutenean que tenían intención de promover la creación de un órgano institucional común para los 4 territorios. Beste behin ere, mutu bertan bera gelditu zen Loiolan, aipatu zen asmo hori 2006-ean. Igaz, 2012-ean, eta amaitzen noa, Jesus... Eskerrik asko, Mintegi anderea, baino denborara bat bukatu zaizu. Jaurlaritzaren